Ondorengo bideoetan, zatikien kontzeptuak problemak ebasteko nola erabiltzen diren aztertuko dugu, bai. Problemak badakit zuen amaiz gaiztoa izaten dela, baina lasai ikusiko duzue nola ez den horren zaila, bai. Adibide batzuekin hobetu ulertuko dugu. Bale, kantitate baten zatia kalkulatzea. Lehenengo problema hau. Bizikletak alokatzen dituen enpresak 1155 bizikleta ditu guztira. Horietako 350 konpontzen daude, eta gainerakoak erabilgarri daude. Eta galdetzen digute, zer zati dago konpontzen? Eta bigarren galdera bat, zer zati dago erabilgarri? Bale, lehenik eta behin, gogoratu, problemen ebazpenetarako beti datuak, eragiketak eta soluzioa pauso hauek jarraitu behar ditugula. Orduan, lehendabizikoa, datuak. Problema ondo ulertu, ostean, datuak aterako ditugu, behin hemen ikusgarri eukita, askoz ere errezago egingo zaigulako gero eragiketak egitea. Orduan, datua dira, 1155 bizikleta dituela enpresak guztira. Hori lehenengo datua. Guztira, 1155 bizikleta. Bigarren datu bat, 350 konpontzen daude. Orduan, konpontzen 350 bizikleta, bigarren datua. Eta datuetan gogoratu ere galderak idatzi behar ditugula, kasu honetan aparte daude, baina batzutan egoten dira hor aldere besteuta hemen probleman barruan, orduan, zer galdetzen diguten ere adierazi behar dugu. Orduan, zer zati dago konpontzen, hori lehenengo galdera, eta zer zati dago erabilgarri. Konturatu, zati konpontzen eta zati erabilgarri. Beraz, emaitzak izango dira zatikiak, Zer, ez digute eskatzen ze kopuru baizik eta zer, zati. Orduan, zatiki bat aterako dugu konpontzen dauden bizikleten proportzioa eta erabilgarri dauden bizikleten proportzioa, edo zatikia, Orduan, gure datuak ikusita, dakigu 350 daudela konpontzen 1155-etik. Hori zatiki moduan adierazi dezakegu, zatia konpontzen izango litzateke 350 bizikleta 1155-etik. Honela adierazten da zatiki bezala, ez? Daukagun kopurua guztirakoarekin zatituz, Eta zatiki hau ja adieraziko luke zer zati daukagun konpontzen, baina zatikia beti simplifikatu behar dugu. Izan eskero, eta kasu honetan, simplifikatu daiteke. Beraz, simplifikatzeko, goian eta behan, zatitu beharko dugu zenbaki ahalik eta handienarekin, hau da, ZKH kalkulatu beharko dugu. Eta ZKH 350 eta 1155-ena, 175, Prozedura hau, jadanik ikasita daukagunez, ez dut azalduko bertan. Orduan, zatitzaile hau goian eta behan zatituz, zati 175 goian eta behan eginez, lortzen dut zatikia simplifikatuta. Beraz, bi zazpiren da konpontzen dagoen zatia. Marrazkitxo batean ikusi dezakegu. Haune baldin badira 1155 bizikleta, zazpi zatitan banatu eta zati gorria bi hauek lirateke konpontzen daudenen kopurua, Badakigula ere, kopuru moduan 350 bizikleta direla. Orduan, bi zazpiren zatiki moduan, 350 bizikleta kopuru moduan. Ja lortu dugu lehenengo erantzuna. Zati moduan konpontzen daudenen kopurua, baina zatiki moduan. Eta eskatzen digut ere zer zati ere dagoen erabilgarri. Orduan, erabilgarri daudenak zer zati izango dira? Gainontzeko zatia. Beraz, zati berdea. Zazpitik bi baldin badaude konpontzen, 5 daude erabilgarri beste 5 hauek. Beraz, badakit, zatiki moduan erabilgarri daudenak direla 5 zazpiren. Eta kopuru moduan, ez digute galdetzen, baina zein izango litzateke kopuru moduan erabilgarri dauden bizikleta hauek. Dakigunez, 350 kopuru moduan daudela konpontzen eta guztira 1155 ditugula, dakigu kenketa eginez, 1155 350, 855 bizikleta direla erabilgarri daudenak. Zatiki moduan 5 zazpiren eta kopuru moduan 855 bizikleta. 855 izango lirateke 5 zazpiren hauek, berdez. Beraz, bi soluzioak baditugu da. Orduan, A, bi zazpiren daude konpontzen,
hori da zatia, konpontzen dauden zatia, eta B, 5 zazpiren erabilgarri. Ulertua? Bueno, aztertu pizkatxo bat, hemen azaldutakoa, eta ikusiko duzue nola ez den horren zaila, bai? Venga, beste adibidetxo bat. Bigarren problema bat. Bizikletak alokatzen dituen enpresak 1155 bizikleta ditu guztira. Horietako 2 zazpiren konpontzen daude, eta gainerakoak erabilgarri daude. Eta galdetzen digute, zenbat bizikleta dago konpontzen, eta zenbat bizikleta dago erabilgarri. Aurreko problema bezalakoa da, bai, baina konpontzen dauden bizikleta kopurua zatiki moduan ematen ari digute. Bai, baina, guazen apurka, orduan. Beti bezala, datuak eragiketak eta soluzioak. Pauso hauek errespetatu behar ditugu beti. Buruketa ondo ulertuta datuak ateratzen joango gara. Orduan datua dira, guztira 1155 bizikleta lehen moduan. Baina orain, konpontzen daudenak ematen digute zatia. Orduan, zatia konpontzen 2 zazpiren dira. Eta, ondo dakigu moduan, galderak ere datuetan txertatuko ditugu. Eta eskatzen digute, zenbat bizikleta dago konpontzen. Kasu honetan, ez da zatia da, kopurua konpontzen. Eta galdetzen digute ere, kopurua erabilgarri. Bai, kopuruak, kasu honetan. Orduan, joango gara apurka, bai, kopurua konpontzen, bai. Dakigu, kopurua konpontzen direla 1155 bizikletaren 2 zazpiren. Orduan, kantitate baten zatikia kalkulatzeko, bai, zatia, kantitate baten zatikia kalkulatzeko, hau da, 1155-en 2 zazpiren kalkulatzeko, badakigu egiten genuela 1155, bai, kopuru total hori, bider zatia, bai, bider zatikia. Eta horrela lortuko dugu, ze kopuru dagoen konpontzen, bai. Orduan, nola egiten da biderketa hau? Zatikia biderkatzen ditugu moduan goikoa goikoarekin, eta kasu honetan 1155 behan ez daukanean ezer, zenbaki oso bat delako, bateko bat egongo balitz moduan imaginatu behar dugu, bai, orduan, 1155 bider bi goian, 2310 eta bat bider zazpi behan. Zatiketa hau egiten badugu, honek ematen digu 350. 350 kasu honetan bizikleta, bai, konpontzen. Bai, kantitate baten zatikia horrela kalkulatzen dugulako, bai, biderketa eginez, bai. Bale, orduan badaukagu ja kopurua konpontzen. Eta zer kopuru dago erabilgarri? Kopurua erabilgarri badakigu direla gainontzekoak. Oso errez, bai, 1155 ken konpontzen daudenak, lortzen ditugu 855 bizikleta direla daudenak erabilgarri. Beraz, hemen ditugu bi soluzioak. A, 350 bizikleta konpontzen, eta B, 855 bizikleta erabilgarri. Bai, beste kontzeptu bat sartu dugu hemen, bai, kantitate baten zatikia nola kalkulatzen den, biderketa egiten. Bueno, eta azkenengo bat. Problema berdinari lotuta. Bizikletak alokatzen dituen enpresak 350 bizikleta ditu konpontzen. Hau da, guztien 2 zazpiren ditu konpontzen. Zenbat bizikleta ditu enpresak? Beti bezala, prozedura errespetatuz, datuak eragiketak eta soluzioa. Datuak. Kasu honetan daukagu, konpontzen dauden bizikleta kopurua, 350 bizikleta direla, bai, eta daukagu ere, konpontzen dagoen bizikleta kopururi zatiki moduan 2 zazpiren direla. Beraz, ere dakigu zatia konpontzen direla 2 zazpiren. Orduan, daukagu erlazio bat. Bai, kopurua konpontzen eta konpontzen ere, baina zatiki moduan. Bale? Eta galdetzen diguten galdera ere, hemen txertatuko dugu. Kopurua guztira eskatzen digute. Orduan, kopurua, bai, eskatzen ari digute. Zenbaki bat. Bale, goazen gure erlazioa adieraztera. Kasu honetan, dakigu 350 bizikleta direla 2 zazpiren. Bai, bale, erlazio hau dugunean, bai, normalean, nik egiten dudana, eta prozedura egokiena dela uste dut, zatiki hau unitatera laburtzen dut. Bai, zer esan nahi dut unitatera laburtu? 2 zazpiren, bai, hau, unitatera laburtzen, barkatu, adirazi dute hemen ere, marrazki moduan, ez? Orduan, 2 zazpiren hau barkatu, unitatera laburtzeko egiten dudana da, ikusi zenbat den zazpiren bat.
bai, zazpiren eta ari garen ez, bai, beti, kalkulatuko dut zenbat den, bat, bai, orduan, bi zazpiren dira, 330, bat zenbat izango da, bi baldin badira, 330, bat izango dira, 330, zati bi, bai, beraz, honek ematen digu, 365, jatakit, unitate batek, holako zatitxo batek, direla 165, bai, pauso honi, bai, deitzen diogu unitatera laburtu. Zergaitik, ja, behin unitatea daukagunean, kalkulatu dezakegu edozein zatiki. Bat, 165 direnez, guztira zenbat zazpiren dira. Zazpiren, ez, edo unitatea, bai? Orduan, bat baldin badira, 165, badakit zazpi izango direla, 165 bider zazpi. Hau da, 165 bider zazpi dira, 1155 bizikleta. Bai, badukat soluzioa beraz, enpresak, 1155 bizikleta ditu. Bai, hori da, kopurua guztira, galdetzen zigutena. Bai, orduan, dakigunean, kopuru moduan, datu bat eta datu berdina zatiki moduan, erlazio hori adierazten dugu, lehenengo pausua beti izaten da, unitatera laburtu, bat zenbat den kalkulatu, eta gero eskatzen diguten edozein datu topatu dezakegu. Kasu honetan guztira eskatzen digute, guztira dakidan ez direla, zazpiren hauek, bai, irudian guztiak, zazpiak, zazpiren izango dira, zazpi aldiz unitatea, 165. Bai? Bueno, hauxe izan da guztia, eta ariketa batzuk eginez ikusiko zuen nola ulertuko duzuen.